gero zungo zera mandarrira, etxetik ego pasagir zera, laguntzarik? Bueno, bai, etxetik pasagir naz, errepak aldatu birak, nahi banaz lagundu. Bai, bueno, etxetik pasagir naz da. Biltak astu jatez? Ia, da nikon zer engot? Ia non hondik albado deitzu. Neskak, telefono berdo zuela entzun dut zuet. Bitu, komertzio honek pegatinia dauko, sartu barrura. Lekitxoko altzaburua elkartiak, udalagaz elkarlanean, sortu dugu herrian kanpaina bat, geuria erabili esaten duguna. Umiak nahi dugu mugikorra alik eta atzeren adina atzeratzia. Hau dala eta komertzioakin berbein da gero eta eduki dugun harrera honagaz, pegatinak pega duguz atietan. Holan umiak pegatina ikusten da benean badakizela zai, barrura sartun eta euren familiko non hori edo deitzu bertan ebenari deitzu aldotzela. Bai, geuzia da, umiak babestuta sentidutia, naiz eta mugikorrek ez euki. Eta horretarako, komertzioak prest gaoz da eskuzabalik hartuko nahi badabe umiak telefonoz deitzu.